utilizatzeari aretoa utzi dugulako. Hau esan denen, mailkideak aurkeztuko ditu. Nire eskerren, Xabier Bitzelena, Eskurin Jose Luis Paulin eta Ninel Korozabaleta. OIT, osasuna eta erraiskailuak ikertzeko taldea 2004an sortu zen. Gipuzkoan aurreikuste ziren erraiskailuek osasunean eduki zezaketen ondorioekin kezkatuta. Gipuzkoan bizi garen herritarren osasuna eta ongizatearekin dugun konpromiso tinkoa garrantzi nahi dugu. Medikuntzako profesionalen garen heinean, uste dugu gure egin beharra badela zubietan egin nahi den azpiegitura batek osasunean izan ditzake eraginaren buruz informazioa. Beti ere, kalitatezko eta nazioartean oniritzia jasotako ikerketa zientifikoetan oinarritu. Ikerketa hauek ezagutarazteko publikoki azaltzea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Kontutan hartuta, erraiskailuaren aldeko ordezkari instituzionalek egon daitezkeen arriskuak neurtzeko beharrezkoa den informazioa ukatu egiten dietela herritarrei. Guzti honetatik, publikoki azaldu nahi ditugu egin berriak dauden azkeneko ikerketa. Denak azkeneko belaunaldiko erraiskailuen ingurukoa. Gipuzkoako diputazioak zubietan egitea aurreikusten duenaren antzekoa. Behin eta berriz, entzun izan dugu erraustegi berriek ez dutela eraginik sortuko biztanleriaren osasunean. Ulertzen dugu hauek balorazio personal jakin batzuetatik abiatutako adierazpena direla. Kalitatezko ikerketetan oinarritu gabeko. Ehuneko gora ikerketa aztertu ditugu. Erraustegien eta hainbat gaixotasunen arteko harremana aztertzen dituzten kalitate handienetako ikerketak hautatu ditugularik. Ez dugu instalazio hauek osasunean eragin kaltegarririk sortzen ez dutela frogatzen duen kalitatezko ikerketarik aurkitu. Kontrakoa da aurkitu duguna. Hauek dire adibide batzuk. 2011 urtean argitaratutako ikerketa batek pleurako eta maskuriko minbiziaren hilkortasuna handitu egiten dela erakusten du. 2014 urtean argitaratutako beste ikerketa batek gaixotasun kardiobaskularrak eta arnaskidetakoak azken hauek adin pediatrikoan ere izateko arriskua handitzen dela frogatzen du. 2015 urtean argitaratutako hirugarren batek pankreaseko minbiziaren handitze bat frogatzen du. Honekin batera, pleurako, gibeleko eta laringeko minbiziengatik emandako hospitalizazioen handitzea eman zen. Kalitatezko azken ikerketa 2016an argitaratu zen. Gaixotasun kardiobaskularrak garatzeko arriskua handitzen dela frogatzen du. Azpimarratu nahi dugu, erraustegiek eragin kaltegarririk sortzen ez dutela frogatzen duen kalitatezko ikerketarik aurkitu ez dugula. Honi, 2016an munduko osasun erakundeak argitaratutako dokumentua gehitu bat zaio. Bertan, planta berrik ere biztanleriaren osasunean eraginak izaten aldituztela onartzen da. Ondorengoa gogorarazi nahi dugu halaber. Bizkaian, zabalgarbi martxan jarri eta 10 urtetara, honek osasunean duen eragina aztertzeko ikerketa epidemiologiko bat egitea aurreikusten zela. Gaur egun ez dago horrelakorik burutuko den zantzurik. Ikerketa honek emango duten informazioa ezinbestekoa litzateke etorkizuneko kalteak ekiditeko. Ikus daitekeen bezala, dagoeneko koskaera eroskailoa kaltegarria den osasundako edo ez. Ezik eta zenbat den kaltegarria. Zentroz jokatzea eskatzen diogu administrazio publikoari. Dagoeneko industria ingurune, kutsatsuan bizi diren herritarrei oraindik gehiago ez zigortzea eskatzen dute. Gehiago zigortzea beharrezko ez den, eroskailu batekin argi bertu honetan gastatu beharrekoak Europa Batasunak ezartzen dituen irizpideak aplikatuz gastatuz dio
errauskailua beharrezkoa izan. Donostiako errauskailuaren horren etenaldia ere eskatzen dugu, eta obra honen bultzatzaile eskatzen dugu beraiekin biltzea ikerketa guzti hauen berri emateko. Gainera, egiaztatutako eta kalitatezko informazio zientifikoa zabaltzeko gure konpromiso irmoa berrazten dugu, eta hau lortzeko hiritar guztien eskura jarriko ditugu aipatutako ikerketa guztiak sare sozialen bidez. Gure Facebook orrian eta gaur bertan irekiko dugun Twitter orrian. Hauek berak erabiliko ditugu aurreratzean ikerketa berriak argitaratzeko jarraitzeko. Beste aldetik, lurraldeko eta arlo ezberdineko eragileekin kirola soziala politikoa, hezkuntza eta osasuneko arloak besteak beste, harremanetan jartzeko asmoaren berri iragartzen dizuegu, hauen helburua izango da errauskailuak osasunerako kaltegarriak direla, frogatzeko evidentzia zientifikoa nahikoa badagoela jakinaraztea. Como podemos